Bermeoko Ertzilla Dorre ostatuan gaude. Urdaibaiko naturaren babesgunean kokatuta Bermeok arrantzaren inguruko gastronomia eta kulturaz gozatzeko aukera eskaintzen dio bidaiariari. Egonaldi hori ahalik eta erosoena izan dadin, Ertzilla Dorreko ostatuak leku berean batu ditu berrikuntza teknologikoak eta Bermeoko tradizioaren xarma. Ostatu honetan eskaintzen duguna da bezerueri profesionaltasuna, garbittasuna eta etxeko tratua. Guk ostatu honetan sartu dugun berrikuntzarik garrantzitsuena da geletan sartzeko hatz markarekin. Logelara sartu baino lehen bidaiariak bere hatz marka erregistratu beharko du ordenagailuan. Guk berrikuntza hau sartu dugu ze uste dugu oso erosoa dela bezeroentzako eta guretzako oso segurua. Hala ere, bezeroaren erosotasuna hainbat zailtasun suposatu ditu ostatu familiar honentzat. Ostatu hau enpresa familiar bat da eta gogo handiz egiten dugu lan beti bezeroari begira. Naiz eta berrikuntza honek sartzia esfortzu ekonomiko handia suposatu dugutzat, uste dugu etorkizunerako merezi dula. Jaso dugun etekinik handiena berrikuntza honekin izan da bezeroen errekonozimendua da gaur eguneko merkatuan presente egotea. Dena dela Ertzillako Dorreko ostatua ez da bere berrikuntzengatik bakarrik nabarmentzen. Gure helburua etorkizunera begira da orain arte egon garan moduen lan segitzia eta azkenian bezeruen postasuna.